Bueno, nik uste gauzak nahiko era naturalean izan ditugula, ez, guk Lehendabiziko hiru lau diskoekin ez ginen Euskal Herritik irten apenas, ez. Ba, iriste da momentu bat, pixkat eskalestrikaren komplejoa daukasuna, ez. Hala, beti bihurgune berberak, eta, bueno, eskalestrika momentu batzutako edo epe bat laburrerako divertigarri izan leike, baina iriste da momentu bat, non, bueno, aurrera egin nahi baduzu, eta guretzako gasolina edo oksigenoa den, ba, ilusioa edo ez dakit erronka deitu, ez gara erronka ere, ez duzu helburu finko bat jartzen, ez, baina behar dituzu olako, ez dakit, zure, bueno, bertan goxo hortatik irten, ez, eta ikusi hemendik kanpo zerragoen ere bai, ez. Ongi etorri, badago rock talde bat Euskal Herrian, euskara zabestuta, ur benetan haundietan dabilena aspaldian, Berri Txarrak. Ez dakit noragoa zen edo ez dakago helburu bat. Baina bai ikusten dugu jarri zitzaizkigun kristalezko zapai guzti horiek apurtu ditugula. Berriki Asian eta Ozeanian izan dira hilabetez jotzen eta datorren larun batean milaka lagunen aurrean joko dute Barakaldoko bekaretoan. Zapai hori edo kristalezkoa zela, ez? Eta hori apurtzeko bidea badagoela. Eta gaur egun, bueno, askotan esaten du, baina hala da, ez? Gaur egun hiru kontzertutik bakarra da Euskal Herrian, ez? Gure agendan. Zer daukazu orain zure agendan? Urrengo bi urteak, ba, kontzertuz beteta, ensaioz beteta eta musikaren inguruan dauden gauzez beteta. Zer da Berri Txarrak? Nor dira hiru gizon gazte hauek euskarazko rocka mundura arrakastaz zabaldu dutenak eta Euskal Herrian bertan milaka eta milaka zaletuk Berri Txarrak nahiago dituzte kanpoko beste edozein rock talderen gainetik. Eremu itxi hori, muga hori, hizkuntzarena eta herri txiki batetik gatozenak eta errepresioarenak eta zensura eta guzti horiek gainditu ditu eta hau geldi ezina da, kohete batean goaz. Zatozte gurekin bekera eta baita aratago ere, Berri Txarraken abentura planetarioa partekatzera. Euskal eszenari buruz, bueno, euskal eszenaren ajetako bat hoxe da, ez, ikusgarritasunaren asuntoa, ez. Zenbateraino den ikustezin euskal artista, ez. Uste dut talde hortatik, talde bat egotea bek betetzeko gai dena, bueno, badela horako txute batzutan behar ditugu, ez. Ez dakit. Estereotipo mota bat uste dut dela txiki izatearen berezko xarma hori ere bai, ez askotan erortzen gara horta. Gitarra lastan du, barruan kanturik bat duen.
eta orain, etxeko kontzertuak prestatzen, zer dago, presio gehiago? Bueno, presioa azkenean gu gure buruari jarri nahi diogun hori, ez? Baina kasu honetan uste dut presioa sartu nahi izan diogula gure buruei. Eta bueno, horretaz aparte egia da, pues, 10.000 pertsonen aurrean ez dela egunero jotzen. Hemengo zalegoak gure kantuak oso ondo ezagutze ditu, ez kanpora joaten ganean bezala, horrek lasaitasun bat ematen dizu. Eta hemen, bueno, ba, behar bada, bai, autoexigentzia alde batetik, baina, bueno, bai, sumatzen du ere espektazio handia dagoela eta horrek ere presioa areagotzen du, ez, gugan. Egia da, azkeneko diskoetan, Euskal Herrian jo izan dugun kontzertutan, sarrerak agortu dela, egun batean, jendea sarre, areto askotan hiru lau aldiz jo izan dugu, eta hori ondo dago, ez, baina, bueno, pentsatzen genuen igual, momentua proposa izan zitekeela, holako apostu bat egiteko, ez? Berritxarrak taldea, Nafarroa Garaiko Lekunberri herrian sortu zen 1984an. Zortzi disko argitaratu ditu, eta mundu osoan jo du zuzenean, eta baita atzerriko estudioetan grabatu ere, produktore ospetsuekin elkarlanean. Rock indartsua jorratzen du, eta melodiak ere gogotik maite ditu. Hasieran Berritxarrak laukotea ziren, eta laukote hartatik egun arte, Gorka Urbizu kantari eta gitarra jotzaileak baino ez du jarraitu. David González basu jotzailea 2008an sartu zen taldean, eta Galder Izagirre bateria jotzailea 2010an. Larun bat honetan irukotea Barakaldoko Bekaretoan arituko da, 10.000-tik gora izatea espero duten lagunen aurrean. Euskaraz ari den talde batentzat, sekulako mugarria, seguruenik inoiz ez ikusia. Berrik noiz esan zuen talde arrakastatxuak gara? Inoiz esan duzuen? Ez, esan ez. Baina, bueno, zantzuak edo ikuste dituzu, ez? Hiri askotan gertatu zaigu hori, astea 50 lagunetzako toki batean eta bukatzea gaur egun 2.000 lagun sartzen. Bartzelona esaterako. Gogoan dut Apolon sarrerak agortu zen eguna, adibidez. Ostea, hemen zerbait ari da gertatzen Euskal Herritik kanpo gaude Bartzelona batean eta 1.500 lagun sartu ditugu gaur, ez? Holako klik bat esatzen, ostea, kontuz, ez? Gaur egun estatuan jotzen dugu eta Madrilen betetzen dugu 2.000 lagunentzako areto bat, eh? Eta horre ere ez dakit zubigintza, baina esan dizut euskalduna ez den publikoa ere badaukagula, desente. Zer espero duzue larun bateko kontzertutik? Bueno, ba, jai emozionante bat, nahi dugu izatea. Euskal Herrian ez dugu joa tortxutik, duela 8 hilabete, ba, pentsa, orduan ez dakit. Gure Euskal Herria gutxi jotzen dugu orain, baina hain zuzen ere nahi dugulako Euskal Herria jotzen dugun kontzertu bakan eta berezi horietan berezi eta bakan izatea eta beretan gau bueno, ba, gogoangarri bat izatea. Ez? Orduan, ba, hori gainera deken eta disko berri bat aurkezten baldin bada, ba, ez dakit, zantzu guztia dauka, holako gau berezi bat izateko. Ea, ba, hola den. Eta esperientzia guzti hauekin, Gorka, zu rock izar sentitzen zara? Claro. Ez, hori da beste estereotipo etako bat nire ustez, ez dakit. Ez leuke zentzurik izango, ez? Ez, rock izarra, ez. Iruditzen zait hori, askotan dagoela... Bueno, esa, behar bada, bai toki batzutan, bai igual ezaguna zara, ez? Baina hori ere oso relatiboa da, ez? Nik ikusten dute Iruñan adibidez, kale bat eta sartzen naiz, da mundu guztiak ezagutzen, eh? Urrengo kalean sartu eta igual behar bada inork ez dago ezagutzen, ez? Na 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 na. Gazte asko, horrela
Ba, ikusten dut. Berri txarrak izan nahi dugu. Txarrak izan nahi dut ez dakit, baina bai, jendeak jartzitu bere bertsioak adibidez YouTubeen, eta igual disko atera eta hurren mogunean. Kaminen ban arte, zure falta izan. Horendik ikasi gabe dauzkadan kantuak eta nik baino beto jotzen dute, ja. Spoiler, spoiler, laputudakoa, ez dute sekula itzuliko, ez dugu gehiago itxarongo. Baina torri egin zara, ala ere, da isiltzen banaiz ez da itzik. Euskararekin ere gertatzen zaigu historio politiak, ez? Zema jende hasi den euskara ikasten edo. Ez ba, zure letrak ulertu nahi zituelako. Olako historio pilo bat. Oso politiak, ez? Eta horrelakoetan zer? Zer sentitzen da? Olako ardura bat, edo tatuajeak ikuste ditudan, ez? Gu daukagu horre serie bat gure sare sozialetan, ez? De, ba hori berritxarrak eta tatuajea dauzkan jendeak, jendeana, ez? Eta iruditzen zait hori, sekulako presioa, kontu zibili igual urrengo diskoa zaitzu gustatuko, ez, eta olako ardura moduko bat, ez. Baina aldi berean, ba, bueno, arrotasun puntu bat ere, ba, ez, ando, jode, bitu, kapaz izan dago, ba, zure esaldi bat, gertatzen zain, nire letrarekin tatuatu nahi izatea, ez, eta eskatzea eskuz idazteko letra zati bat, eta gero tatuaje hori eroen azaletan, ez, nire letrarekin. Adibidez, holako gauzekin, ba, ostea. Hori asko da, eh? Bai, bai. Bizitza osorako azalean. Bai, bai, nik komentatzen dize ez egiteko, niri tatuajerena iruditzen zait oso... Nik esaka tatuajerik eta iruditzen zait, ostea, betirako... Baina, bueno, hori ikustu duzu, ba, jendeari zerbait izaten diotela, eh? Zure letrek eta edo, zure kantuek eta... Europa ia osoan ez ezik, berri txarrak zuzenean, jotzen izan da, Amerika bietan, Asian eta Ozeanian. Inoiz mundu anglosaxoian oso ezagun diren, eta baita haien lagun ere badiren talde ospetsuen konpainian. Berriki itzuli dira antipodetatik. Txinan dagoen rock giroak harritu ditu gehien. Denetariko kontzertuak eman dituzte, oso jendetsuak eta baita ikusle gutxiren aurrean ere. Kanpora jotzen duzuenean eta aretoak hainbeteta ikusten ez dituzuenean edo areto txikietan sartzen zaretenean, zer sentitzen zarete? Inurri bat? Bueno, ez da ere, azkenean hortik gatoz, leku txikide horietatik gatoz eta urtero eta bira guzitan egunero, kasik egunero kontua, eguneroko kontua izaten da guretzat horrelako areto txiki eta apartatuetan jotzea. Egia da oso talde berezia gehala alde horretatik, ze on gaitezke 10 pertsonen aurrean jotzen eta aurrengo gunean ba, bekeen 10.000-aren aurrean. Estatutik kanpo munduan zehar, ba, lehen komentatu dugu, ez inurri modukoa gara, ez gaitu inore ezagutzen. Beraz, lan pilo bat egiteko dago, ez? Lan pilo bat, eta hori... Hori egiteko ausardia behar da eta gauzak oso argi izan behar dituzu, ez? Hombre, David, ze! Ostia, haupi? Kasualidadea, nola da ma? Zaitutala. Bai, ze bueltauta o? Bai. No zara. Jo, ikusi ginen egokorean, zeulen. Me kago en la puta. Egitan? Kasualidadea, ez da, bai. Ostia, bila, bale. Baina torri nahi zabain bilastetako? Ah, bale. Bisa dazun du batik, nitsinan neon lanen. Bale, eta elkartu ginen Seulen, ez? Seuleko kontzertuan. Bale, ostra, zelako koinzidentzia, ez?
David González, Bilbo, 1969. 2008an bilakatu zen Berri Txarrakeko basu jotzailea. Lehenago, besteak beste, PLT taldean aritutakoa da. Eta kolaborazioak ugari egiten zituen Euskal Herriko artista askorekin, Berri Txarraken proiektu bakarreko basu jotzaile profesionala bilakatu aurretik. Alaba baten aita da. No me acuerdo la primera vez que entré aquí, que tenía, que tendría, pues, no me acuerdo, pero alrededor de 20 años o así. Unos 20 años, un pipiolo, sí. Con este bajo, ¿te acuerdas? Que este fue, sí. Este es el bajo de, es mi primer bajo, el primer bajo de verdad que, sí. Que tuve, y con este empecé. Y aquí compusimos Minus, así, a, aquí compusimos en plan, el disco un pabellón entero. Industrial. Sí, eso es, sí, y desde entonces este es el bajo que me acompaña, desde, todavía lo uso, con Pilet, o sea, con Berry. Pero con PLT todos los discos los grabé con este bajo, que tiene historia ya. Azkenean, bizipen asko dira, ez? Bai, ante, lehen komentatu dizut, amazazpiegazkin izan dira, bost herrialde izan dituzu, baina uste dut sei izan direla, osea, egunero ibiltzen gara, bira guztieta, baina berezikienetan ibili gara, ba, bueno, hiri bat egunero, ez? Bizitatzen, ez? Hiri batera heldu, kontzertu bat emon, hiru ordu edo lau ordu lo egin, aeroportura beste gazkin bat hartu, beste hiri batera, eta orduan bizipenak nahiko intensoak eta nahiko ugariak dira, ez? Gogorra egiten da, den-dena berria eta gero etxera itzuli eta betikoekin. Oreka desoreka horretan oso eroso nabil. Giran ez zaudenean, niri bintzak gertatzen zaitez, oxigeno falta hori, edo behar bada, bueno, asozialkire bai, ez, habilidade horiek igual, dauzkazulako, ja, ez dakit, erdoilduta bezala, ez. Eta, karo, gero jendea bere bizitza dauka, eta batzutan zaude, konversatzen beti kanpo bezala. Ertzemoz jetlaga? Depende nondik zatozen, baina kasu honetan gatozen lekutik oso leku lasai batetik gatoz, Zelanda Berria, Asiako zenbait leku, nahiko lasaiak dira, ritmoa erabat jaisten da, nahiz eta zure burua tope da hon, ez? Inbesteko informazioa biltzen, baina honea iristen zeanean, konturatzen zera, gorputza beste ritmo batean dakazula. Biretan Galder arduratzen da argazkiez, aditua da. Argazkilaritza lan profesionalak sarritan egiten izan ditu, naiz eta Galderrentzat ere orain Berri Txarrak izan ardura eta lan nagusia. Eta bira asko egiten dituzunean lortzen duzu adaptatzeko almen berezi bat, ez? Non egon zaitezke, ba hori, oraingoan bezala Seulen -23 gradotan eta bukatu Sindeien -40 gradutan, ez? Galder Izagirre, Irun, 1964. Bi alabaren aita da. Institutuan zela osatu zuen Dut talde kultuzkoa. Ondoren Kuraia talde gogoangarrian aritu zen. Euskarazko roka non nahi erabikainean defenda lezaketen banda apartak. Hirugarren urratsa Berri Txarrak dugu, Galder profesionaltasunera eraman duena. Elkarrizketa hau Hondarribiko Silozibe aretoan grabatua dago, underground talde askorentzat toki bereziki kutuna. Egia da askotan
biran gaudenean gure burua izaten dela helioz betetako globo bat bezala, ez? Non batzutan depende eta ze goeran zauden eta ze paisaian eta ze geldituko zinatekela hor bizitzen, ez? Eta utziko zeniokela zure buruari hola ies egiten, ez? Bueno, dagoeneko bira erdia pasa dugu, 15 kontzertu egitera etorri ginen. Berez orain Nova Zelandan beste bi lotu ditugu, beraz osotara 17 izango dira, baina bueno, oraingoz ez dakit, 8 bat bintzat egin dauzkagu. Bi kontzertu gehiago beraz, egun libre gutxiago eta bueno, nekea ja nabaritzen hasiak. Ez dakit Davidi grazia handirik egin dion ba kontzertu berri hauek lotzeak. Familia daukan jendea eta ikusten dut eta bueno, gogorra da, ez. Ba, bueno, ez da erraza hor hilabete bat etxetik kanpo egon eta bi urteko alaba bat izatea, ez? Ez da erraza hori. Familiarik espaldin bat daukazu, uste duzu dela musikaren erroaren gatik? Egin batean, bai, pentsatzen dut beste ogibideatekoiko banu, behar bada ja adina gatik, tokatzen zaidala. Baina, bueno, ez. Osa, ez nuke lotuko euneko eunean, eh? Baina, bueno, egia da, ba, ez dakit. Ikusten dudala, umeak ikuko banitu, ba, jode, litzatekela, hain erresa izango ere, ez? Eta hor, kriston meritoa daukate gure ingurukoek, hori hola da, hori hola da, eta beti gara zorretan, ez? Nola egiten da, aita izan, alaba bat izan, eta handik 15 egunera, bira bat hasi, eta etxetik urrun taula gainera igo. Bueno, ba, Skype-ekin egiten da, ez dakit, gaur egungo teknologia berriarekin. Bueno, ez dakit, ba, dauz, izango dira guraso pio bat berain semeak ezagutzen ez dutenak, ez? Egoera nahiko gorrago baten daudenak, ez? Nire kasuan ni privilegiatu bat naiz, ez? Bueno, ba, Noa jaio zenetik, bi astera, ba, 21 egun, 3 asteko bira bat izan genuen, ez? Ba, bueno, ba, olaze tokatu zen eta olaze egin genuen. Zegoen besterik, eta hemen gaude, bizire gaude, eta gana ondo dago, osea, ez da zerretatzen. Nazioarteko birak, inoiz jende askoren aurrean jotzen du Berri Txarrakek, inoiz guztiz kontrakoa gertatzen zaie, adibidez Bretainako hiriburuan duela hilabete gutxi batzuk. Sonatua izan zen Nantesen pertsona baten aurrean hasi zenuten kontzertua. Bai, ez zan lehenengoa izan, ez da azkenekoa izango, ziurrenik. Hori, ba, horregi tokatu zitzaion, ba, birala bihurtzea. Nantesen beraz, ikusle bakar baten aurrean aritu ziren, eta Txekiako hiri batean ordea, bi ikusleren aurrean. Ara non, biak euskaldunak. Txekiara Republikan astearte batez, egun hauetan egin duen elurte guzi, elurte horietako baten ondorio, pues, inorrezkalean, atxaldeko seitan ilun, Orion Club aretoan jo behar genula, eta ez zara inora gertu kontzertura, baizik eta Euskal Herriko bikote gaztetxo bat, hogeita gutxi urtekoak, eta haientzat eman genuen kontzertua, eta hori hala izan zen, haientzat eman genuen, mutila gurekin kantatzera atera zen, eta egia esan oso kontzertu hunkigarria izan zen. Ez dakit ze izango zen bi hoietaz, ez? Uste dut mutilan bertan ikasten zegoela eta neska juntzala bisitan espreski aprobetxatuz gu area joten ginela jotzera. Eta ja atxaldetik hasia ziren Orion Club bilatzen, pentsatuz pues igual sarrerak agortuko zirela edo bakizu hemengo perspektibekin, ez? Zer dan berri ikusi zutenean ez zegoela inor, ba, bueno, erabat harritu da, azkenean gu agertu ginen, eta esan zuten, bueno, ba, pues, behintzat egia da kontzertua dagoela eta etorriko direla jotzera. Eta era berean ere ikusi zuten alde tristeena izan daitekena, ba, hainbeste kilometro egin eta inorrez aurkitzea zu ikusteko prest. Eta era berean ere uste dut ikusi zutela hori ala izaki ere dena eman genula ba, beken egingo dugun bezala. Baina... Nire lehen guzu, harrapateko beti igual. Davidek esan digu, behin baino gehiagotan leporatu izan dizuetela
nahiko aspergarriak zaretela. Bueno, ba, ez dakit. Igual, bai. Aspergarriak ez dituzte, gure, ez dakit. Foronetan oso ondo pasatzen dugu, eta bai, eta barre asko egiten dugu, eta gure buruari barre pilo bat ere, bai. Baina bai, galdetzen badiazu olako anedota berezi, zakizer bat, edo desfase asko egiten duen taldea garen, ba ez. Eta bira bat egiteak askotan zer ikusi gutxi dauka horrekin, ez? Eta ikusten dituzun taldeak dena daude, nekatuta zu bezain beste, eta nahi dutena da, aldela lau ordu lo egin, eta hurrengo gunean, ba, bueno, fresko egon alizateko, beste kontzertu bat emateko, ez? Ezke, egia da, nik, eta batzutan elkarrizketatzailei, ba, ez digu, joko handirik emate alde hortatik, ez? Zapuztu dite ditugu, ez? Jabe, ez dute bizitzarik, ez? Taldetik kanpo edo jiran da denean zeiten dute, ba, bueno. Ez gara, deju edo oie bezala ibiltzen, ez? Bere garaian bezala, edo. Hori uste dut ere bai, ez dakit, beste hamarka batzutatik datozen kontua direla, ez? Eta roka lehenengo filan zegoen garaietatik. Gaur egun uste dut rokak ez daukala, ez dakit, olako infrasoinu bat da, ez? Ez dut, gaur egun rapean dago asuntua bai. Gorka Urbizu, Lekunberri, 1977. Berri txarrakeko kantuen egile nagusia, ala musikak nola letrak. Duela 24 urte taldea sortu zuten lau lagunetarik, bakarra da egun arte jarraitu duena. Jendetza aurrean duela, bere burua erakusten ohitua dagoen gizon introspektiboa, nonbait barnerakoia ezagutzen dutenen esanetan. Nik aldagelan batzutan nire galdera egiten dio nire buruari, ez? Esan ez. Zer, azkenean, aldatzen ari zarenean jotzeko, zari nez, mozorroa jantzten ala erantzten, ez? Hori da nire galderetako bat, zein da gorkago, ben dagoena edo gero irtengo dana, ez? Eta azken batean, bueno, uste dut bien nasketa bat dela, nola baita, ez? Baina galdera hori askotan etortzen zait, ez? Zein da teatroa? Esan izuz, zuzeneko hori edo hortik kanpo dagoen, ez? Hor badauka burujan azken urtetan. Honek dauka, nik badauka kantu bat jainko ateoarena, ez? Esaten duena, ba, bueno, taula gainera igo eta batzutan ze peligrosa den hor sentitzen dena, ez? Ze komunidade horren parte dozuk idatzitako zerbaitek erantzun hori daukanean, eta konturatzen zarenean zuk idatzitakoak edo jendeak bat egiten duela zuk zure logelan idatzitako horrekin, bueno, hor sortzen zaizu olako, ez? Deno daukagu ego puntu bat, eta azkenean musikariak hori behar du, ez? Deno nahi dugu maitatu sentitu, eta batzutan bada, ez dakit, placebo efektu moduko bat, ez? Ezinbesteko sentitzearena, eta faltsua da berez. Ose, gero, ja, kontzertua bukatuta. Baina, bueno, hori ere kudeatzen jakin behar da, uste dute, eta... Ez dakit, uste dut denborarekin ikasten duzulare, ba, ez? Gauzak, bueno... bere horta mantentzen eta lurrean egitzen, ez? Baina batzutan zuzeneko droga hori da oso potentia. Baina gero, iristen da momentu bat, kontzertua bukatu eta ordu laurrenera, dela ustasuna erabatekoa. Fisiologikoa, fizikoa, emozionala, bakardade berezi bat, bakarrik egoteko modu berri bat, badaukagu kantu bat, eta hori da, ez dakit, bakardade ezberdina daude, eta hau da bat, bakardade post-konzierto, ez? Nik uste hori oso berezia dela, ez? Eta, bueno, bere xarma daukare bai, baina bai, niri ere gustatzen zait kontzertuaren ondoren bakarrik geratzea pixka bat, eta horre, bueno, ez dakit, sortzen da olako deskompresio moduko bat, ez? Eta, bai, kuriosoa da hori ere, bai. Eta bakarrik egon, zertarako? Bueno, horre... Gertatutako asimilatzeko, edo? Bai. Eta begiratzu zu igual estenatokia, kontzertu baten ondoren, eta horre etortzen zaizkizun sensazioak oso berezia dira, bai, ez? Baten du horre, ez dakit, egon dela olako
gerra oste moduko bat da, ez, ikustu zu estenatokia bazoa zenean, ez, adibidez, eta teknikariak eta agurtu, eta ikustu zuenean estenatokia hor, ez, ez, jo, behitu, ze pasatu den hemen, ez. Zerk sentiarazi aldizu idolo? Hamar mila pertsona baino gehiago dituzula zu ikusteko prest? Bueno, hori baino, hori azkenean bi ordu irauten du, edo ordu eta erdi, depende, kontzertu bat irauten du. Hori baino, egunerokotasunean, zuringuran dauden jende pio bat, ba egiten duzun guzti hori ondo ikusten dutela, barri egiten dutela, eta zu zarela de puta madre. Eta igual, kaleko harreman normaletan, izan behar zuten harremana zurekin ez dute izaten, ez? Eta hori hor daun niretzako akatsik eta edo gauzarik eta arraroena, ez? Puntu batean esango zenuke Berri Txarraki gertatzen zaiola? Ez dakit, bueno, Gorkari ikuste asko gertatzen zaiola hori, askotan. Igual askotan ez da bera konturatzen, baina alboan gaudenok konturatzen gara. Ni nerea naiz eta bai Gorka nire nahia da, ez? Baina batzutan hori jendeak nola aurkezten gaituen, ez? Hori batzutan ez dira konturatzen, ba bai arrotasuna da guretzat, baina ez gara eroso sentitzen. Guk lehenengo harremana gurekin eduki gu garelako. Eta gero ba Gorka nire nahia da, ez? Edo Gorka bale ezin du da kaletik lasai ibili Iruñan edo Gasteizen, ez? Edo ez dakin nola bazkaltzera joan lasai askoz edo festetan ba kaletik ibiltzea edo txosnetara joan, ez? Desinibizio hori ez da inerresa, ez? Oen dela urte batzu bezala. Baina bueno, egia da igual alturatasun hori galdu egin duzula pixka bat, ez? Badakizulako jendea adi dagoela edo gaur egun adibidez, ez? Black Mirror ematen du honek, ez? Mundu guztia grabatzen, mundu guztia ez dakit, ez? Hori da kamera singuratuta gaude orduan. Molestatzen ditu? Bueno, batzutan agobiatu egiten zara, eta horrakotan horretxera noa eta jazta, ez? Hori baina, bueno, gero gustatzen zaigu bek betetzea, ez? Orduan, ba, bueno, ez dakit. Esan nahi zute badakizu plazan zaudela eta publikatze duzunen momentutik hor zaude, ez? Pantaila hortan, eta orduan batzutan onerako eta beste batzutan, ba, bueno, gustatuko litzaizuke beste dozein bezala ba, ezaguna ez izatea, ez? Txorakeri bat egiteko, zen gauza egiteko, baina, bueno, ba, toki batzutan ba, moztu inbarezu, igual. Gorka da Berri Txarrak. Osea, nik garbi neuken bera izan du balitz taldea uzten lehendabiziko partaidea, taldea deseginengo litzakela. Osea, zer da Berri Txarrak? Gauza asko da, bino Gorkari gabe ez dago Berri Txarrarik. Zuekin Aitor Oreja, Berri Txarrakeko lehen gitarra jotzailea. 10 urtez izan zen taldean, 2004ean utzi baitzuen. Eta handik 6 urtera, 2010ean, taldeko beste Aitorrek, Aitor Goikoetxeak, bateria jotzaileak utzi egin zuen ere, taldearen sorreratik 16 urte pasa eta gero. Une latzak izan ziren ordukoak Berri Txarraken segidarako. Esan izan duzu musikalki zure bikia zela, 16 urtez Berri Txarraken. Zer suposatu zuen bere aldegiteak? Ba, sekulako krisia, ez? Hor bai, bueno, dena kolokan geratu zen, ez? Aitor Goikoetxea bateriak 16 urteren ostean utzi, Aitor Oreja gitarra jotzaileak 10 urteren ostean. Errepidearen bizimodua ez baita erraza. Asteburu asko zien lana tokatzen zana eta jotzea joan beharra, loikin gabe lanea bueltatu, ensaio ordu pila bat, ja baginun proiektue estatu batuetara grabatzea joan, han jira bat egin, Japoniara jirare antolatzen hasi ginen, Europa barnare bai. Orduan, izan duzen puntu bat, aurrea ohatzea egin beharra zeona, ez? O taldea eutsi, o alde egin, ez? Eta nekea, eta neke hori askotan sentitu izan dut, batez ere jira bukaeratan, ja beste zerbait sortu behar dezula, badakizunean, ez dakizunean, ba hori, folio txuri hori, zer egin, aldi berean kontzertuak ematen ari zara, baina ja ez da berrikuntza diskoa. Hor egoten da aro bat gogorra pixka taldapagora egiten dena.
eta horrez eta nahikoa da. Nahikoa da eta geroz eta presentago daukat hori. Osea, disko hori diska uste sentipen hori forteago dela, ez? Gaizki, oso gaizki pasatu nun. Baditeken izatea taldean, batzutan taldean frenoan itzena, ez zuten hartuko oain hartu duten norabide hori, ez? Ordu nik enuna izan taldeantzako frenu bat. Hori ez pasatzeko nik utzi behar izan denula. Bueno, erabakik hartzeko daude eta hori hartu nun. Na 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 na. Gazteak, pues, kuadrillak indabiltza, oporreta dihoaz talde batea bestea, gauza asko egite dituzte, eta guk, ez ginen, ez oporretako garaik, ez lanetik ensaiora, ensaiotik lanera, asteburutan junda jo, ba, euskazu beste gauza asko musikan matizkizuna, ez zagutze dituzu leku pila asko, jende asko, jende asko estimaten zaitu iten dezunan gatik, kalean ezagutzen zintuzten, bino beste gauza asko uzten dituzu. Eta zuk 17-18 hogei urtekin egiten duzu apostu bat, eta, karo, aposturrek muga bat du, eta, bai, asko, eta negarra askore bai. Zer egiten da horrelako kasuetan, casting bat edo? Bai, bueno, casting, ez oso casting irekia. Horrela zalantzak egin genituen eta baxu jolearekin ere, bai, ez? Aitorrek eta biok nola egin, ez? Sekretupean egiten da dena? Ba, aukera asko dago, ez? Ez dakit, nik ikusi izan ditut, ez dakit iragarki publikoak esan ez baitu, ba. Ez dakit zetaldek bajista berria nahi du, eta edo bidali zure bideoa, edo eta alako, ez dakuk ez genuen olako deialdi publiko bat egitea, eta jasotzea bat batean egun bideo edo egun proba, ez? Ez genuen horta sartu nahi. Ordu, bueno, kasti moduko bat bai, baina oso aukeratutako aukeren artean, ez? Eta, bueno, ni gogoan dut, dut ikusi nuenean pagoan, oso gogoan dut. Galder ikusi nuenean bateria jotzen, eta, ostia, honekin jotzea noiz bai gustatuko litzaideak, ez? Eta, bueno, ba, hola sortatu zen, eta... Oso gustora entzun ditut Berri Txarraken gainantzeko diska guztiak, ez? Beti pentsatzen dut, jo, nire hor eotea banula, ez? Ze, bueno, ni aldendu nintzen eta berai jarraitu zuten bere bidea, min pixka bat, bai, zengatik ezin detukatu, ez? Zena esatu, jo, ni utzi nun, eta jo, beraiek hortxe dabiltza eta jo, mentxe nago, ez? Alde batetik behira. Ni horren partaidere ba naiz, ez? Esan nahi dut, nik pasatu nituen 10 urte hoik ez paleude, pues igual orain ez dakit, gauzak ezberdina izango litzake, ez? Orduan, bueno, niretzako, bueno, nire garaipen txiki bate bada, ez? Taldea utzi nuenetik ez dut Berri Txarra zuzenean ikusi. Naiz kontzertu bakar batera joan. Eta galdetzen baldin badizu zengatik ez dakit. Ez dakit zengatik egiten zaitzen gogorra, baina mila aukera izan ditut. Eta ez dakit jomona izan. Ez panaiz juten, igual beti izango ditu barruan, ez? Denitzen bekera jun, ez? Eta horrek ematen dit pena pixka bat. Bendio, erabakitzeko daukat. Hor daude eta ni ez nago, ez? Nondik datorkio Gorka Urbizuri musikarekiko pasioa? Bueno, ez dakit, etxetik nik oroitzen dut ama beti kantuan, hori bai, baina ez dakit horrek eragin duen edo ez, o, ez dakit, arrebak ere, bi arreba dauzkat eta biak ere, ba, bueno, musikaren bueltan bizi dira, eta aita ere, ba, korutan, eta, bueno, eta, bueno, hemen Lekunberrin izan dugu ere, bai, musika eskola, eta nahiko nerd horietako bat nintzen, ez? Solfeoa gustatu egite zitzaidan. Mundu guztiak gorrotatzen zuenean, ba, guk ikasitako solfeo zurrun eta gogor hori, nik gustoko nuen diktaketak egin eta lako batzak. Gorka zen, nahiko humoretsua, bihurri hutsa zen, nerekin behintzet, nahiko alaia,
gero ikastea zitzaion bat ere kostatzen, osea, eskolako lanak eta oso erraz egiten zituen, errazasun handia zeukan. Ez berdin zaitut aro horiek, ez? Ba, aro akademikoa edo, ni beti gona izan menen, ba, ez dakit, akordea jotzen, pianoa jotzen olako gauzak eta koroak eta bar. Eta gerora olako inflexio puntu bat, da, gitarra hartu eta nik gitarra klaserik sekula zen jaso adibidez. Eta horrek gaur egun, ba, gitarista naiz, ez, edo esan beharko da, gitarista eta kantaria naizela, ez, orduan, bueno, niretzako bi mundu horiek osagarria dira. Ba, gogoan dut, aitak esan zuela behin, oparitu ziola holako akorde txiki bat, txuri urdina gainera, holako txiki bat eta irigitzen zuenean soinu bat egiten zuen eta istekoan beste bat trikitixa bezala. Eta bost urte izango zituen, lau, sei, eta badakit hori aitonaren etxera joaten zela Daviden gana eta akordeoiakin ja abesti batzuk edo egiten zizkiola. Ja gaizela sei urtekin edo abestitxoak egiteko. Basua, zure pasioa eskuartean hartu zenuen lehenengo aldia. Noiz izan zen? Ba, ez dugu goratzen eguna, baina bai goratzen dut Salmamesetik bueltan nengola, Atletiken partidu bat ikustera joan nintzen, Atletik Milan bat hautsi irabazi zuen, eta uste dut UEFako partidu bat zela. Norbaitik behiratu dezak igual, interneten zein fetxa esan zan hori, ni behiratuko dut gero. Eta partidutik bueltan etxera heldu eta aurkitu nuen nirean aia, lau urte nagusia dena. Hor bere logelan baju bat ekarri zuen etxera. Eta noiz piztu zitzaizun arrori? Bueno, ni pentsatzen dut igual nire osaba Jose Ramonen logela ara sartzen itzen bakoitzean, txikian itzenean, ba, 8 bat urtekin. Eta hor gogoan dut askotan entzuten nuela status quoren whatever you want. Eta hori iltzatuta gelditu zitzaidan hor txikitan, ez? Status quoren kantu hori oso itxaskorra zen eta ni orduan txikitan ja kantu hori buruan gelditu zitzaidan, baina gero etorri ziren Supertramp eta gero etorri ziren Led Zeppelin eta Pink Floyd eta Dylan, Neil Young eta ez dakit, diska gehienak eskuratu nituen gero. Uste dut hori izan zela, ez? Txinparta, ez? Piztu zuena. Egia da ez dagoela, hemen rockero izateko eskola bat ez dagoela. Ni beti esaten dut. Rock and Roll High School edo Ramonesen kantu hori, ba, hori da kantu bat, baina hemen ez dago, ez norberak ikasi behar du, hori lehen esan dizudan hori ere kudeatzen, ere bai, ibilbide luze bat kudeatzea, hori, bueno, ba, berez egiten duzun zerbait da, ez? Ikasti duzu, zure akatsetatik, eta... Basuarekin jolasten zuen ume horrek, ja, amesten zuen rockean urrun iritsi nahi zuela? Nik uste baietz, hasieratik oso argi izan dudala, bai. Oso argi izan dudat. Amairu amala urte nituen, eta hor, ba, bueno, futbolera jolazten nuen, eta hor nengoen nahiko futbolari ona nintzen gainera, eh? Osea, ez da mal que lo diga, baina nintzen txarra. Baina bai, bajoa instrumentoa etxera heldu zenean, eta ni berarekin harremanetan hasi nintzenean, holako, ez dakit, klik bat egin zidan buruan, eta dan hautsi nuen. Osea, berez lezaman egon nintzen hor Atletikekin alako txarto hau esate hau, baina, bueno, egon nintzen horren ba, enteramendu batzuk egiten, eta baina orduro ja bajoarekin nengon, eta dana pikutara bidali nuen. Guratxun dira aitaren aurpegia, nola esaten zidan, pero, komo no ba seguir a San Mamés. Musikarekin zer gertatzen da, zenbat eta gehiago eman, gero eta gehiago eskatzen dizu? Ez nuke esango, eh? Nire kasuan esango nuke geroz eta gehiago eman, eta geroz eta gehiago jasotzen dudala, beraren gandik. Ez da obsesio bihurtzen? Ez, behar bada bihurtu daiteke obsesioa kantu desiratu horren atzetik zabiltzala, eta
sekulan agertzen ez dela, ez? Ni beti nabil kantu perfektuaren bila, hori ere esate dizut. Gure bigarren diskoaren izenburua ikasten da, baina izan ziteken disko berriaren izenburua ere bai. Bederatzi disko egin dituzunean eta margarrenaren bila jungo bagina orain, egin batean bada zerotik astean eritzako. Ze musikak, soinuak, arregloek, letrak, ez dakit, hor daude aldagai pilo bat, eta irutzen zaizu askotan, ez duzula ezer ikasi edo, ez dakit nola esan, oraindik kantu honenak etortzeko daudela, ez? Eta bilaketa hortan kantu txarrak ere izango dira? Bai, uraski bai. Badaino gehiago, bai, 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 bai. Bai. Eta hori onartzen erraza da? Bueno, guk egia esan, kantu batek funtzionatzen ez duena ikusten dugunean, baztertu egiten dugu bukatu baino lehen. Osa, ez gara, hori da beste mitotako bat, ez? Askotan irakusten dute, ditugu egun kantu eta hartu ditugu amalau honenak. Benetan, 86 kantu bota dituzu zaborretara, nik ezin niko nuke hori egin, ez? Ez dakit ideiak izango ziren, edo riffak, edo ez dakit, baina kantu bukatua ez dut uste. Ez dut uste, 86 kantu botatzeko dagoenik mundua. Eta talde handi hortan, poeta, zu. Poeta. Poesia zalea, esan dezagun. Bueno, niri tokatzen zait letrak egitea ere, bai? Eta... burua uste latzak egitu ditut horrekin. Bai, gero ez da gehiago gainera, bai. Hor bai kostatzen zaidala letrarekin gustora geratzea eta nire borroka nagusia hori da, eta nire beldur nagusia hori da, eta iruditzen zaita askotan ez dudala asmatzen, eta horrekin obsesioa ez, baina bai badaukat, bai, hor hobetu nahiko nuke, eta batzutan ez du lortzen, eta iruditzen zait hor, bai. Nekagarria da, beti hitzen bigarren esan nahien bila ibiltzea? Da, nekagarria da, bederatzi disko dauzkazunean, zerbait berria esatea edo modu berri batean, edo oso, bai, bildur asko eta bai. Bai, eta gero, bueno, ez dakit porrot pertsonalarena, ez esatearen, jaz. Eskotan Gulliverren gezi txiki horiek eukiko genetxu bezala, ez. Ez du mine ematen letra honek edo, ez du... Ah! Bai. Bai. Bueno, hori ere ona izan daiteke, ez? Obsesionatzen ez zaren bitartean, iruditzen zait, hobetu nahia naturala dela, eta naiz bakarra. Hitz egiten dut gure inguruko artistekin ere, bai, eta badakit behintzat letrei garrantzia ematen dieten horiek, ardura beretsua daukatela, ez? Eta... Bueno... gaude orain disko berria, 9. disko bat Beken aurkezteko lanetan, baina kostite gara, bueno, ba eguneroko euskal musikariaren egoera ez dela normalean hori, ez? Eta debatea beste bat da. Debatea da kafeantzokian, goiko pisuan ala bekoan, jo. Zer esan nahi du Gorkak dioenean egungo debatea euskaraz aritzen diren taldeen inguruan zera dela? Bilboko kafe antzokian goiko pisuan jo, ala behekoan. Dakizuenez, beheko pisuan askoz publiko gehiago sartzen da, baina euskaraz aritzen diren ibilbide luzeko talde asko, gehienak, egun goiko pisu txikiagoan programatzen dira, jende gutxiago erakarriko dutelakoan. Areto txikiei errekonozimendua erakutsi die taldeak entzungai dugun disko berriko Beude kantuaren bitartez.
iruditu zait, beude kantu hortan aipatzen ditugun areto txiki hoiek guztiak egongo direla motxila hortan, eta horre egongo direla, ez dakit, ordezkatuta, ez, edo representatuta, ez, aurretik egin ditugun areto txiki hoiek guztiak horre egongo direla. Eta jendeak badaki hori, orduan, ez dakit. Nire ustez da izango da, olako jai berezi bat. Francisek esaten zuen, doktor Esekoak, ez? Vivir de la música es fácil, solo hay una condición, no ser el músico, ez? Egia da, musikaren buelta jende asko bizi dela, ez? Izan zaitezke irrati esataria, manajerra, teknikaria, estudio bat euki, ez dakit, backlinea alokatzen duten enpresak, hor badago, egia da, badago la, olako industria txiki bat, ez? Eta jende asko bizi dela, baina egia benetan zailena da musikariaren paperetik ikusita, ez? Osa, zailena da musikari izan eta hortaz bizitzea zure proiektu bakarretatik. Aitaren aurpegia, nola esaten zidan, pero... ¿Cómo no vas a ir a San Mamés?